Kaixo lagun, bai, ni Manolitu ino naiz. Magoa, tailerra ematen ari den magoa. Eta... ni bezala, konfinatuta baldin bazaude, edo tailerrera ezin izan bazara etorri, lasai egon, pantalla bitartez magia bat egin, eta irakatsiko dizudalako. Oso magia simple bat. Eguneroko objektuekin, etxean ziur duzun objektuekin. Edalontzi batzuk, paperezko edalontzi batzuk, eta 3 esponjita txiki. Begira, 1, 2 eta 3. Edalontziak jarri behar dira hementxe. Ondoan, 1, 2 eta 3. Esponjita bat hementxe jarri, beste bi hortxe gainean, beste bi edalontziak gainean, eta keinu magikoa egiterakoan. Esponjitak bera egiten du bidai, berriro edalontzi bat, esponjita hori hor barruan, eta begira beste esponjita bat, hortxe gainean. Dakit oso ondo ikusten den kamera, baina tira hortxe dago, Gainean eta gainean, keinu magiko egin. Eta 1 eta 2 pasatu egin da, eta azkena zaila. Baina igual egin daike. Azkeneko bolatxo hor jarri. Bestea gainean, keinu magiko egin. Eta 1, 2 eta 3 pasatzen. Jaun anderok magia hau ikasi nahi baduzue, sekretu bat gorde behar duzue. 1, 2 eta 3 bolita egon beharrean, laugarren esponjita bat dagoelako, sekretuan inork ikusten ez duena. Begira, 1, 2, 3 eta 4 daude benetan. Publikoak 3 ikusten dituen arren. Eta edalontziak normalak dira. 3 edalontzi, paperezkoak edo plastikozkoak berdin dio. Importantena da, gardenak ezin direla izan, kristaleskoak ezin direla izan, ezin delako ikusi zer gertatzen den barruan, bale? Orduan, hasieran prestaketa sekretua. Hauxe, jarri behar duzue, erdikoaren barnean. Eta gero, bata bestearen gainean, horrela geratzen da prestatuta. Bale? Sekretuan egin behar duzuen prestaketa. Eta bentsa dauzkagu 3. Eta orain ja, hasi zaitezketa magia egiten. Noski hor sartu behar duzue inork ikusi gabe, bale? 3 edalontziak sartu, horrela nahi badituzue 3 bolatxoak hemen barruan jarri, erakutsi publikoari 3 bolita, 3 laukitxo, 3 kubo dituzuela, eta orain edalontziak jarri. Azpitik hartzen dira, ikusi, hau beti egiten da horrela. Azpitik hartu, jarri gora begira edalontziak, eta azpitik hartu, eta buelta. Azpitik hartu, eta orain honek hemen sekretuan ez dakit ondo ikusten da, ez da? Hor sekretuan bat dauka, orduan hartzerakoan eta buelta ematerakoan ez da ikusten, bale? Hor dago, baina egiten da horrela. Ez da zertan superaren egin behar, ikusten duzue, ez duzela bildurrik esan behar, bale? Abiadura normal batean egiten baduzue, begira, 1, 2 eta 3, ez da ikusten. Vale? Ez da ikusten. Gainera, zuek jendeak ez daki hori dagoela. Orduan, ez duzue atentzioa ere horra bideratu behar. Horra egiten duzue, eta jazta, primera. Jartzen duzue erdikoa hortxe gainean, bat jarri, bestea jarri, keinu magiko egin, eta badirudi hemen dagoena, pasatu egin dela, baina izatez hori hasieratik zegoen hor. Eta orain, guk sekretuan ja, bentxe, hortxe utxitugu bat, bale? Sekretuan dago hortxe. Sekretu, baina inork ez daki hor dagoen, bale? Hortxe hori 3, eta berriro, bat, orain, hau, jarri behar dugu, erdikoaren gainean, bale? Hau ze hor jarri, berriro, keinu magikoa da, oraingoan 2 daude! Badirudi pasatu dela, baina, sekretuan, hementxe dago, gure bolatxo ekstra, bale? Berriro ere hartzen dugu bat, hartzen dugu hau, eta hartzen dugu hau. Hartzen dugu hau hementxe, pum, keinu magiko egin, eta hortxe daude 3. Eta orain noski hementxe sekretuan geratzen da gordeta bolatxo ekstra. Eta hori zera magia. Jaun Andreok beste magia bat irakatsiko dizuet. Horretarako, sokatxo bat behar da. Sokatxo bat, kordoi bat, artile lodi bat, berdin dio, olako kordoi sendo bat, ikusi behar da ez dela apurtzen, bale? Jendeak ikusi dezake, ez dagoela trukorik, ez dagoela imanik, ez dagoela kremaiera bat, benetakoa da, bale? Eta atzamar hau ere behar da.
bueno, ez hau baizik eta bakoitzak zegoen atzamarra, bale? Gauza da atzamarra hau eskapista dara, Houdini bezala. Houdini mago batzan, eta mago eskapista zan, beran lotu egiten zuten, eta eskapatu egiten zan. Atzamarra honek ere hori egiten badaki. Begira, hartuko dugu horrela soka, hortxe, eta soka atzamarraren inguruan jarri. Begira, bat, bi, eta hiru. Eta eskapatu egiten da. Igual pentsatu dezakezue gainetik eskapatu dela, ez da horrela izan, Horretarako eskatuko nioke laguntzaile bati ben atzamarra jartzeko, eta atzamarra jarri dezake hor laguntzaile batek, eta igual eskapatu egiten. Eta gauza da, begira, irakatsiko dizuet ere eskapatzeaz aparte lekuz aldatu daitekela. Erakutsiko dizuet, begira. Begira, ikusten duzu, soka, sendo-sendoa, fuerte, begira, hortxe jarri, ikusten da. Atzamarroen inguruan, begira. Pasatuko da, hemendik, ona, begira. Bat, bi, eta hiru. Horra pasatu da ikusi duzu, eta hemendik pasatu daike ona, hemendik kanpora, eta ja kanpoan dagoela, hori da egiten dudana, baina oso kamara bizkor batean. Eskerrik asko. Nola da posible atzamarra eskapistaren trikimaioa, nola da posible? Esplikatuko dizuet, begira, trampa txiki bat egin behar da. Sokak ez dauke inolako trukorik, tramparik, atzamarrak ez da ere, ez da behar atzamar bat erostea, lasai, trampa bat egin behar da. Ikusten baldin moduzu bideo berriro nik egiten dut horrela sokan, ez da pasatzen dut horrela atzamarra. Eta ingo dut orain trampa zeuei begira, zeuek ikusteko, bale? Lehen egiten nuen hemen trampa, zuek trampa zeintzan ez ikusteko, eta orain trampa ingo dut hementxe, zeuek ikusteko. Orduan nik egiten duenan horrela, bat, bi, eta hirugarrenean trampa egiten dudana da atzamarra hau, atzamarra eskapista, horrela jarri. Spidermanek egiten duen bezala, begira, egiten dut bat, bi, eta horrela hartu beharrean egiten duena da, horrela hartu. Bale? Hau da, soka, atzamar horren atzetik pasatzen da, uste dut ondo ikusten dela hor kamaran, ez da? Egiten dut bat, bi, eta hiru. Horren atzamarra hortik atzetik pasatzen. Soka parkatu hortik atzetik pasatzen. Zer gertatzen da? Nik horrela ez dudala erakusten, nik erakusten dut, horrela. Horrela erakusten dut, parkatu, mentxe begira, hori kontu zuki bada, hori ez da ikusi behar, bale? Erakusten dut, horrela. Horrela erakusterakoan ez da zatitxo hau ikusten. Zatitxo hori ez denez ikusten, badirudi, soka gure atzamarren barrutik dagoela, baina benetan gertatzen ari dena da, soka hori hemendik atzetik dagoela, bale? Karo, baina nik horrela erakusten dut, edo horrela erosoagoa da, bale? Egiten dena da orain, soka hemendik eta hemendik pasatu, ez da hori ikusi behar, gogoratu, horrela erakusten dut, eta egiten da, bat, bi, eta hiru, eta badirudi pasatzen duela. Baina, noski, soka bakarrik dago helduta, atzamar honekin eta honekin egiten dugun presioagatik, bale? Hor dago horrela, eta bi atzamar hauek daude hor, soka eusten, bale? Eta badirudi pasatzen duela. Bigarrenean, norbaitek atzamarra jartzen duenean hemen, berdin egiten da. Berdin. Eta hirugarrena oso polita da. Hirugarrenean, sokak, gogoratzen baldin moduzuen, berriro ingo dut, askar. Sokak egiten duena da, bat bita, pasatu atzamarretik atzamarrera. Oso bisuala, oso polita. Hori egiteko zer egin behar da? Antzeko trampa bat, baina ez iguala. Horrela egin beharrean, egin behar duzuena da, horrela, begira, bat, bi eta hiru. Bi atzamarretatik pasatu, bale? Lehen egiten genuen bakar batetatik, orain egin behar duguena da, bi atzamarretatik, horrela, bale? Ondo ikusten dela uste dut, horrela, bi atzamarretatik. Horrela, bi atzamarretatik pasatzen denean, hartzen duzue bat, bestea, eta bat, bi eta, bale? Berri egingo dut, horrela egiten duzue, ez erakutsi hor soka pasatzen dela, hemendik eta hemendik, gogoratu beti atzamar honen inguruan egon behar direla hauek biak, bale? Beti horren bien inguruan, bale? Hortxe, bat, bi eta, tak, hiru. Eta jazta, ikasi duzue, Houdiniren atzamarraren trikimaioa. Jaun Andreok, eskerrik asko pantailaren bestaldean egoteagatik. Hurrengoan espero dut tailerrera joan alizatea eta aurrez aurre aritzea. Magia ikasten, bale? Gaur eguneko egoera arraro honek oraindik ere behartzen gaitu modu arraro honetara gauzak egitera. Baina laster espero dut aurrez aurre ikusi alizatea antzoki batean, tailer batean edo non. Eskerrik asko.
magia asko egin, magia asko praktikatu eta bat arte, agur.